Argiaren podcastak. Tea egiten duen guztia puntan. Puntan bakarrik dago, Eta gero jausten zirelarik beste ostoetan da, geroz eta gutxiago gozu. Beran ja teina eta bajua da. Askoz gutxiago gozu, bai. Orduan esan ezuna bi hauek hartzeak, beti Teina mailan hauek dira azkarrenak. Askotan jenek jarretzen du ez, te berdea edo te beltza zeinek duen teina gehien. Azkenan ez da kolore historio bat, da zinez ze usta mota egin duzun. Noski horrek teina gutxiago ukanen du, horrek baino. Horrek gutxiago baitu. Eta jasotze prozesua, hemen? Eskuz, erakutsi izun bezala. Saski horiek hartu? Baituko saski hauek gerrian lotuak, zinturarekin. Hemen gerrian, eta gero ibiltzen gira... Langorra, Eta hola ibiltzen, tak. Burua da begiak, ohituratzea. Ikustea ez? Zuk denak berdea ikusiko duzu eta ostoak denak berdin ikusten duzu. Eta nik nire buruan hau bakarrik ikusten dut. Nik kimuak. Eta hasieran jendeak ez du begia ez, ohituratu eta beraz ibiltzen da sekatzen duen diren ostoak eta azkenan hau bilakatzen da nik beti dut orain zaila egiten zaita esplikatzea, zen nik begiak itxi edo lokartu gauean eta ostoak ikusten ditut ez, nire aintzina. Eta hau da nire gauza ez, gainera. Eta hortaz bizi behar dut, beraz nik ikusten dut osto bat, euro bat, nik ikusten. Baina motivazio historio bat. Home, beharra, bai, azkenen. Eta jende hasieran ibiltzen da, baina zer da ezberdintasuna osto hori eta osto hori. Eta mira, hau ez da bildu behar. Eta altaz zuretzatzegatik ez da bildu behar. Ez daukelako puntako horratza hori, ez? Horratza hori. Hau osto hori lotan da. Hau ez, hau lotan da. Eta nahi bi hauek, te berde egiteko. Bai. Eta beltza egiteko hiruak. Bai. Hori da. Eta ibiltzen. Bihar etorriko naiz, 10etan. Ostras. Ja, egun pesta da, hemen. Bai ez? Langileen pesta da. Bai, hane bai, Bai, Bai. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo Egon harria saioko ikusentzuloek. Gaurko bideo podcasta ez da kotxean entzutekoa, teon batekin lasai ikusteko baizik. Uztaritzera gerturatu gara, bertan daukagulako Mikel Esklamagon. Ono, Mikel? Egun zuri. Zu ingurumen, biologia eta mahastigintzan ikasia, Bai. baina gaurko honetan tearen inguruan hitz egitera gerturatu gara. Bai. Azkenean badiru dire urrunera joan naizela, baina gero oartuko gira azkenean tea eta ardoa edo mastigintza eta ingurumena ez dira hain urrun. Nondi sortu zitzaizun tearekiko interesa? Begira, izan da pixkat sorpresa bat 2019an, oporretara joan eta gero bidaiatzera Azoretara, eta han deskubritu nuen kultura hori, han baita Europako te soro zaharrena, eta turista on guztiak bezala soro hori bisitatu nuen Azoretan, eta pixkat maitemindu egin nintzen kultura hortaz, eta ohartu nintzen hemen Ipar Euskal Herrian, Euskal Herrian orokorrean posible zela tea ekoiztea, ingurumena eta klima eta baldintza onak genituela tea egiteko, eta pixkat erronkaren ere gustua gauza berri baten ekartzeko Euskal Herrira. Eta gero pixkanaka hartu nintzen eskaera eta itxaropena bazela bezeroen gandik, eta bira, bapatean aski fite azkenan bizpairu urtetik hasi nintzen landatzen eta ekoizten. Landatzeko lurra eskuratu behar. Bai. Lehen, aipatu diazu, herriko etxeak aukera mandizula, herri lurrak lantzeko. Bai, hori da. Izan zen prozesu hori edo. Azkenan, zubila mastigintzari, azkenan dula 15 urte mastigintzan lurrik ez duen atxeman, eta irulegin txarteko zailtasunak ukan dituen, eta pixkat ate guztiak itxiak egon ziren, ez? Hortan lan egiteko, eta beraz pixkat bazter batan utzi nuen. Eta hor alderantziz, dena alderantziz. Azkenan hau deskubritu 2019an, te landareak atxeman dituen Frantzia hegoalde hortan. Herriko etxeko kontseilu batek edo langile batek entzun zuen pixkat nire ideia eta proiektu bat, lur hauek aurkeztu eta pentsa nik hemendik 300 metrotara aztu naiz eta hunditu naiz. Pixkat izan da, hor bapatean ate guztiak idekiak egon dira eta pusatu egin behar izan dira ate guztiak eta ezken hori, hola izan da. Eta 2008an landareak eskuratu Hori da. eta landatzea egin zen. Eta lehen prentzea landatu, eta geroztik hori 2023 arte egon gira landatzen.
eta 2023an ere hasi gira lehen landareekin ekoizten ere. Bai. Eta nola batearen urte guztiko prozesua? Prozeso beraz, garrantzitsuena uzta. Uzta hasten da hemen gutxi gora bera martxo erditsuan. Hasten gira lehen ostoak biltzen, eta horrek segituko du etengabe egunero, eguraldia lagun baldin badugu eguztiarekin. Egunero, ekaina bukaera uztaila erditsu arte. Ibiliko gira zinez egunero ostoak biltzen. Eta gero udan, idortarekin eta landarea pixkat apalduko da, ekoizpena. Landarea pixkat lotan txartuko da edo hasiko da loreak egiten ekoizten. Eta horrek landareak bere indar guztia maiten du galketan eta loraldian. Eta beraz, ekoizpena hortan bukatzen da. Gero udazkena iristen delarik hasten gira landareak horrein mozten. Hori sasitzeko azken, ez? Landareak pusatzen dira pixkan nahi duten bezala eta helburua ere zerbait irregularra edo homogenoa txikitzea da. Beraz, neguan landareak kimutzen edo mozten ditugu, belar txarrak edo garbitzen pixkat zolan, sora aski garbia mako hartan atxikitzeko. Eta udaberria biziki fite berriz. Dena ikaste prozesu bat izan zen. Bai, hasiera ez genekien bat ere ze ekoizpen garaia zenolako izanen zen. Pentsatzen ginen martxotik irailera izanen zela garaia, eta orain oartzen gira uztaila beroegi edo idurregi dela momentuko Euskal Herrian, beraz landaria uztailaina gelditzen da, beraz sasoina ertxagoa dugu. Genuen uste ere loraldia aingoiz iritsiko zenik, eta ari gira ikasten ze, liburuak eta informazioak baitugu Asiatik edo Afrikatik etorririk. Eta azkenean hau zinez kopiatzen badugu, edo saiatzen bagira zinez gauza berdina egiten, oartzen gira, lurra ez dela berdina, klima, ingurumena ez direla berdinak, landareak ez duela berdin erantzuten ere. Beraz azkenean prozesu bat urtero edo eguneroko ikasketa bat da. Zu bazen nuen erreferentziarik, lehenago beste landaketarik Euskal Herrian? Ez, hor zinez, badu gaitu bere abantailak eta desabantailak. Azkenean egunero zerbait deskubritzen dugu eta berria da, beraz horrek pixkat animatzen gaitu eta motibatzen gaitu. Eta desabantaila, azkenan egun batez arazo bat baldin bada edo galdera bat baldin badugu, ez dugu hori galdetzeko aukerarik, azkenan. Beraz, baitugu beste gauza batzuk, baina hori gira ikasteko, guk egindako edo nik egindako akatsak edo gerorako agian norbaitentzat eta baliagarri izanen direla. Eta hola da, hasten girelarik hori da. Gaur egun, Mikel, esan dezu herri lurretan, 5.000 landare inguru sartu zen ditula. 5.000 landaretikan, kilo bat jasotzeko, aipatu dira, 12.000 osto bildu behar dira, nola pixkat? Hori da, gutxi gora bera, dependitzen du ze temota eta ze ekoizpen mota egiten dugu, baina eskuz egiten delarik eta ekoizpena, askotan, beraz, ekoizpen fina egiten da, kalitatezko egiten da, beraz, askotan, kalitatea honesten da, hobesten da, eta ez kantitatea ez, beraz, hori da, gutxi gora bera, 2.000-5.000 osto beharko dira kilo bat egiteko, teidor. Eta hori, pentsa, helburua baita geroan 50 bat kilo egitea. Hektareako? Hektareko, bai. Nik nire hektare lanatu duan hektare hortan 50 bat kilo ekoiztu nahi dituzke. Biziki gutxi da. Zinez, konparatzen bali modugu munduko bataz bestekoari, tona bat erdikoa da hektareka. Nik 50 kilo egiten ditut, beraz, kaseko gehi aldiz gutxiago ekoizten dut. Baina hori da, akit edo zen gizaz Txinari edo Japoniari konkurentziarik ez diola da eginen kantitate mailan, beraz, badaki kalitate mailan bai lortzen aldugula zerbait polita egiten, beraz, nik bide hortan txartu naiz eta kalitatearena. Horra ipatu duzu, 12.000-15.000 osto behar dira, kilo bat lehor egiteko. Bai. Beraz, zenbat pixu galtzen du? Gutxi gora, kilo bat egiteko, bildu dira 4 eta 5 kilo hartan da osto fresko. Lau aldiz bere pisua galtzen du, laukakoz 5 aldiz bere pisua galtzen du ostoak azkenan idorte eta transformaketa prozesu guztian. Beraz, gaur biltzea joango gara edo? Nahi bozu, pixkat, baina bako dugu lan egin. Biltzeko bederen katilu bat egiteko... Aukera bada bintzat, ikusiko nuke, nola biltzen den. Egonen gira bai. Venga, bagoazen. Erakutsiko bazenek nola jasotzean edo pixkat? Bai, beraz, zango hauekin, azitik egindako landare hauekin berde eta beltza egiten ditut, biak egiten ditut, eta bientzat niretzat berde ona egiten da eta beltza ona egiten da. Te xuria ere egin zan dut eta ongi. Eta azken horren arabera, erabakitzen da ez. Beltza egiteko? Beltza egiteko, kimua horratz moduan, hau. Bai?
lehen ostoa Bai. eta bigarrena. Eta orduan ja, bi behatzak ezagri, azazkaldi gabe, hartu, eta edo hautsi bazterrera, edo tiratu goiti. Eta hautsi egin bada erreski. Ez bada usten erreski, ez duzu hartu behar. Jana nahi du berantegi edo goizegi iritsi girela. Hau te beltza. Hau te beltza. Eta te berde egin nahi dugu, kimua eta lehen ostoak errik. Eta hortan gelditzen gira. Hora ez berintasuna. Noski erresago da eta kantitatek askoz gehiago egiten da beltzarekin, berdean baino. Baina gutxi gara horrekin kilo bat egiteko 10.000 osto beharko dira, eta horrekin 2.000, 15.000 osto beharko dira kilo bat egiteko. Eta hola ibiltzen gira, tak, saskiak beharko genituzke. Eta ibiltzen gira orduak eta orduak biltzen. Orduan hasieran erabaki beharko da, zertagarako hartu, ez? Bai, hori da. Gaur te berdean zat, Hori da, goiztan iritsi eta langileak edo familiari edo lagunak jaten aurten, edo gaur, kolore hori egiten dugu, eta ja, jenderen humorea ere alatzen da horren arabera. Erraten maile te beltza egiten dugu, ja jende pozik ematen da. Pozik, erresago gara. Askoz erresago, saskiak betetzen dira erreski, ja, erraten da, te berde egin behar dela, hostia. Jendea sartzen da eta gaur zen da kriston. Hori da. Lanaldi nola antolatzen zute, azkenen esan duzu, biztaz neketsua dela, batez te berdean kasun. Hori da, azkenan hori deskubritzen dugu, azkenan lehen urteetan eta pentsatzea Euskal Herrian tea biltza posible zela, hori zen pixkate, eksotismo gauza hori eta gauza egingarria eta beraz. Pozik ginen, eta orain oartzen gara egira, kriston lana dela. Nik beti agatzen dut, hori Txinan askotan emazteak eta Asian orokorrean Txina ez bakarrik aipatzeko, baina emazteak ibiltzen dira egunak eta egun osoak biltzen hortaz, eta nik hori esklabutza bezala hartzen dut, pasatzea egun osoa hau egiten, eta gainera hauek ez dute bukaerako produktua ez dute ikusten, eta hortan bakarrik ibiltzen baitira, kriston lana da, egun osoa, tak, eguzkipean ibiltzen, kriston lana da, eta azkenan kantitate biziki gutxi egiteko, eskuz egiten delarik. Azkenan ordu batez, gutxi gora bera, 400 gramo biltzaile edo langile on batek, 400 gramo osto fresko biltzen ditu ordu batez. Hoi lehortu da zenbat? 400 gramo. Eta idor, ordu batez. Gehienak horren momentuko ari dira 200 gramo inguru biltzen. Beraz, 200 gramo te, orduka... Langile ere ikasten orduan. Bai. Hau ere formatu behar da, langileak atxeman behar dira, gaur egun badakigu ze zailtasun diren langileak atxemaiteko eta pentsean bereziki lan egiteko, nekazaritzan. Beraz, hori hau formatu eta hori eskuz hori gutxi gara bera 200 gramo egiten ditugu orduka langileka. Pentsa, makina batekin ibiltzen banintza, ordu batean 120 kilo bilduko dituzke. Orduan jasoko zena, etzian 3 horri edo 2 izango. Ez, pentsa hemen makina bat ibiltzen dena eta hau mozten du, eta biltzen zu alduzun guztia... Ordago, industrial batetik an? Hori da. Koziletxikete. Hori da. Olakotan ere gero tailerrean eta transformatzeko beste makina batzu beharko dira. Nik adibidez, egun batean 4-5 kilo osto lantzen alditut gero ni bakarrik tailerrean. Eta egunean jasotakoa egunen lantzen dezu, lehortzen dezu? Bai. Te berdea bildu, goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 2 arte. Eta gero ni arratsalde guztian ibiltzen naiz transformatzen. Edo lantzen ostoa, eta ja gaueko 1 edo 2etarako osto idorrak biltzen ditut. Bukatuak dira eta labetik ateratzen dira. Te beltzak 2-3 egun ematen ditu. Beste fase bada, luzeagoa da, oksidazio hori beharko du te beltzak, eta oksidazio horrek beharko ditu 20 bat ordu oksidatzeko. Te berdea jasotzen lan gehiago, transformatzen gutxigo. Eta beltzak aldiz, transformazioa lan gehiago. Bai, baina bortitza da. Azkenan te berdeak denak egun berean eta momentu berean dena egin behar da, eta te berdea ekoizteko fase guztiak biziki laburrak dira, beraz, huts edo akats gutxi egiten aldi dira. Azkenan bildu, eta etxea sartu, eta gero bada prozesu hori ostoa berotzea. Ostoa berotu behar da berdea egoteko. Ez bada berotzen, beltza bilakatzen da ostoa. Oksidazio hori pasatzen da, eta berotzeak du oksidazioa oztopatzen. Beraz, etxea sartu, eta akidurarekin, bilketaren akidurarekin, eta arratsale guztia pasatzen dugu badut wok edo zartain handi bat etxean, 200-300 gradu hartan pizten dut, eta ibiltzen naiz 2-3 orduz, burua wok hortan, eta ostoak nahasten beti etengabe, eskuak barnean, eta ostoak nahasten barnean. Hori horrek ere akidurak hartzen du, gero ostoak borobildu eta zelulak hausteko eskuz egiten baitut. Hori, azken etapa hau bai, labean sartu eta utzi 5-6 orduz edo gehiago ere idortzen labean. Mikel, lehen ikasi egiteu, bai te beltza,
te berdea. Bai. Baina, bueno, zuria ere badala badakigu. Zuria nola jasotzea, edo zer nun da desberdintasuna? Badira 6 kolore, badikigu. Ah. Eta edozein teke landarerekin 6 koloreak egiten aldira. Baina bai, famatuenak berdea eta beltza dira, gero gutina ere, eta zuria. Zuria biltzen da. Zuria ere nik gutxi egiten dut, eskaera gutxi baita, eta azkenean te zuriarena berezia da. Garestiena baita, merkatuan, eta alta erresena baita biltzeko. Edo biltzeko edo ekoizteko. Azkenan hau biltzen da, beti nik pixkat te berdearentzat biltzen du da, beraz. Horratza eta lehen Orratza eta hori, eta gero existitzen da te zuri bat, hasian hori, orratzarekin bakarrik. Bai, 50.000 orratz beharko dira kilo bat egiteko. Hauria deitzen da zilarrezko orratza deitzen da. Tea, badu izen berezi horrek. Azkenean te zuria hau biltzen da, main batean edo baten gainen utzi 3-4 egunez idortzen, unkitu gabe, eta te zuria lortzen duzu. Lehen aipatu dugu te beltza eta te berdea egon behar dela gero tailerrean eta ekoizten eta prozesu hori egiten. Eta hau kanpoan utzi? Hau utzi, kanpoan, barnean, eguzkitan, itzalean, zuk hautatu gero gustoaren arabera. Aldakorra. Baina zinez, ostoa ez da unkitzen. Eta azkenan aski erresa da ekoizteko, azkenan bildu eta 4 egunez pakea bauzu. Naiz eta segitu behar den eta zaindu behar den. Baina zergatik hain garesti den, hori, gutxi biltzen baita. Azkenan osto gutxi behar baita, osto hainitz behar baita tesuria egiteko, eta erraiten da, ez baitu transformaketa prozesurik bizi, edo jaso, azkenan osasunarentzat eta hau baita onena, ez? Horregatik garesti saltzen da, baina hau da, zuriaren berezitasuna hau da. Eta zapore alderetik 3ak nola bereiztuko zeintuzke? Bauzu, zuria berdea beltza. Zuria biziki gozo-gozoa, zinez nobaitek egunero kafea daten badu eta nahi badu tea ezagutu, beltzatik hasiko da, ez? Azkarrena da, gustu gehiago badu, gero berdeak badu pixat gehiago, eta azkenetik zuriak. Zuria zinez biziki gozo-gozoa da, hori, jende gutxik horregatik maite du, ze badu gehiago kafearen kultura hori, eta te zuria arrunta jokakoa da, zinez hauan ez ezagun batek errango luke ur beroa dela. Baina badu zaporea, badu gustua, baina askoz gutxiago. Beraz, hori adituentzat gehiago saltzen da te zuria, zinez ongi prestatu behar da zaporeak ateratzeko eta ulertzeko pixkat zer den te zuria. Ikusi ditu 3 hauek, baina 6 ere badaudela esan dituzu. Bai. Zein dira beste 3 falta zaizkiunak? Beraz, ezan dugu, berdea, beltza, kasu. Beltzari parentesen hartan, guk beltza deitzen dioguna, Txinan gorria deitzen diote. Hori guk beltza deitzen diogu, inglesek erabaki baitute beltza deitza, baina gorria da, berez. Berdea, zuria aipatu dugu, gero bada beste bat berdea eta beltza artean, edo gorria artean, hau da urdina, te urdina edo oolong deitzen da. Hori oksidazio ertaina badu. Lau ditugu, falta da bosgarren bat, Txinatik heldu baita tea eta Txinako enperadoraren kolorea zein da horia, beraz te horia sortu dute, enperadorearentzat. Eta azkena ez da berez kolore bat, baina te iluna deitzen da, edo puer deitzen da te fermentatua, luzaz eta 10 urtez atxikitzen den te bat saldu haintzin. Zahartua, ez? Piskata ardo boteila hon bat bezala, hori, piskat zahartua den te bat da. Hau dira 6 kolore nagusiak, nik beti beste 2 gehitzen dizkiot. Matxa, te matxa hori modan den, azkenan te berdea da, baina jautza moduan egina eta azkenan beste metodo bat baita, nik beste familia bat edo beste kolore bat bezala ikusten dut. Eta azken familia bat izan daiteke ere te aromatizatuak, ez? Lore edo beste sendabelak batzuekin hasitako tea, ongi egina baldin bada, nik uste beste familia errespetagarria dela. Eta denak kamelia batetikan. Hori da, azkenan dugu kamelia zindentziz dugu landarea, gero barietateak badira barnean, baina berez landare bat da, eta hortik prozesuaren gero ostoa bildu eta prozesuaren arabera kolorea erabakitzen da. Bai. Bueno, ea probatzeko aukera dago, makarren bat. Goazen orain. Goazen ba. Bueno, Mikel, ikasi dugu, baita beltza eta baita berdea nola jaso, orratza eta baita bere ondoko osto txikia ere. Honekin oain, infusio bat egin beharko dugu, ez? Bai, hori dugu hemen santza hori, ez? Osot hori osto freskoko gaitea eta bederen jastatzea, probatzea osto fresko hauek ura berotu eta ostoak sartu dunat. Katilloak ere berezik, ez?
Bai, hauek dira lagun bat egin du hemen, eskualdean, baina berez hau duzu Japoniako modelo bat, eta hau duzu Txinakoa. Hau ez da historian katilu zaharrenak, garaian zaldi gainean eta txinatarrek erabiltzen zuten katilua tea edateko. Beraz, hartzen ziren bezala, deus ikusteko horiek ohitura dugun katilu handi hauekin eta zakutxotiki hori hor infusatzen ari. Hor, kantitate gutxi ematen da, ur, eta azkenan kafea bezala ez, kafe kantitate gutxi edaten da, hola edaten da asian, hola edaten da tea. Suerte egiko dugu, tea freskon probatzeko. Bai, beraz begira. Aukera gutxi izango die. Hori da, ura berotzen zari dut, 70 gradutan, 70-80 gradutan. Eta hola utziko dugu, 3-4 minutuz. Pixat infusatzen, ondo begiratu, goitaz. Eta hola utzi. Eta gero hortik, hoja botako dugu, eta hortik gero sabitzatu, nahasteko. Primeran. Bueno, eta ikuste da ere bai, zuen produktuak eskuratzeko aukera ere badaola. Bai, bada eskaera te erosteko. Argitu egoten nahi jendeak zenbat te edaten duen, ez? Beti pentsatzen dugu jendeak kafea edaten duela, eta mortzen gira jendeak geroz eta te gehiago edaten duela. Beraz, bai, eskaera bada bai hemen inguruan, hiri handietan. Oartzen gira hiri handietan geroz eta te gehiago edaten dela. Beraz, hori da, joten gira pixkatatze gira ere. Ze desberdintasuna dago, bata beltza beste berdea. Hori da, aipatu dugu lehen beltza zela baina gorria. Benetan gorria da, beraz orduan ez nahastu, entzule, gorria eta beltza. Hori da, hemen bauzu aurtengo udaberri honetan ekoiztutako te beltza hori, te gorri hori, eta berdea ere. Biak baitugu hemen biak lehortuta ja. Hori ja lehortuta, gero aterako ditugu osto batzu nahi bozu, ikusi. Eta ikusi ditugu osto freskoak. Eta hemen dituzu, azkenan, osto idorrak. Horzen ziren bezala, ez dira errautsu moduan aurkeztuak, ostoak oraindik osoak, ez? Lortzen badugu bat ateratzen, hartuko gira kimua eta, hau hartzen baduzu, eskuan. Horzen zira kimua eta lehen ostoa horratza. Ikusten dituzu, horratza eta lehen ostoak ikusten dituzula. Bueno, eta infusio bat egiteko zenbat kosto lehor beharko gintuzke? Nik beti olako katilu bat egiteko hogei bat zentilitjorentzat, 2 gramo eta erdi zerko gintuzke. Gutxi gora bera, hau da. Eta hau hartzen ziren bezala ez da sartzen zakutxo txiki hauetan, beraz begira. Hau, osto hauek, sartuko ditugu hemen katiloetan, eta helburua da ostoak libre egoitea, ez? Barnean, infusio ongi egiteko, eta ostoak dantzan ibiliko dira uran. Gero infusio eginen dugularik. Hau, prest dugu oso. Primeran. Honei ura betoko dugu, prestatzen juteko edo? Bai, bitartan bai. Hau, orainik beroa da, 70 gradutan. Hori beti askotan ura irakita ematen dugu, eta horretarako da platera azpian. Zarko dugu, eta bizpairu minutu errez utziko dugu, tapa ezagri. Eta begira, hau duzu japoniarra, beraz, eta hau txinatarra. Berdinak dira, hau da shibori dashi, deitzen zaio. Hau atxiki, horrela, hortan sartuko dugu ura nahasteko. Hau zuretzat, hau goza izan den da, osto freskoa baita, eta hau niretzat. Eta hola, osasun da horretu. Gure gatik. Tea probatzeko garaien, nola probatzea edo? Nahi duzun bezala. Ez da modu hori xabitzatzeko eta maite dut modu hori, baina hau da nire modua, badira 10.000 modu eta xabitzatzeko eta edateko, pixat arduan bezala ez, airea saharazi hauan, edaterakoan ahabotz hori normalki mainan eta egiten ez den ahabotz hori egiten. Baina airea sartzerakoan gustua azkarragoa da eta gero helburua erantzi eta sudurretik airea berriz botatzea. Eta hola sudurretik ere zapore guztiak. Fina da ez dauke oso harina. Hau bai, osto fresko dira, hartzen gira berde gustu hori badula. Nik badut hauan, badut banana edo ez, edo platanoa egiten zuen zera, badut gustu hori heluzek aura, baina berezia da, baina bira. Berez hori Japonian edo Txinan edo bakarrik egiten ala, ze osto fresko hau egiteko ez da posible, eta bira, horrein Euskal Herrian baitugu osto freskoak. Igual berriz beteko dugu, kamarak egai gero probatu dezaten. Iden dugu, bira, beste bat. Gozoa da, ez? Suabea.
freskoinik freskoatzen dut. Uri udan edateko, ur beroarekin egin dugu, baina hotzarekin ere, ordu bat ez utzi, ur lotzan, eta edan hori udan ikusteko osoa. Bueno, Mikel, eharra izan da zuen soroetan ibiltzea, oso polita, zoragarria, eta tarte hartzea ere bai, te bat hartzeko, azkenen tea lasai hartzean momentua da ez? Bai. Badu bere egonarria honek ere. Bai, hori da. Teak azkenan gomitatzen du bai uztatik, hartu zira uzta eta ekoizteko denbora gu hainitz behar dela, hartu. Gero transformatzeko ere denbora behar da, eta edateko denbora behar da. Eta azkenan pixkat beti janut tea denboraren edo lasaitasunaren eskola bat dela. Azkenan ikasten dugula pixkat lasaitzen. Bereziki gure gizartean, ez? Horregatik pixkat gure kafea gure gizartean nagusi egin da, ze kafea daten da fite-fite eta gure gizartea hain laster joten den, azkenan kafeak gainitu da. Azkenan tea, begira. Ari gira hemen gozoki, ura berotzeko denbora, infusio egiteko denbora galdu ditugu 10 minutu, edateko denbora eta hitz egiteko denbora beste 10 minutu, eta hori. Eta gainera, gero hartuko zira, egin ditugu bizpairu infusio, osto berdinekin beraz. Egonen gira gu... Ez dugu botatzen, bertako? Ez, hori da beste berezitasun bat, kalitatezko te bat egiten delarik, ostoak lehen infusioa egin, edan, ostoak atxiki soko batean, eta gero egunean zehar badaukera ostoak berriz berotzeko, gainera kafeina, doteina guztia joan da lehen infusio horretan, beraz, arazo bat bali mozulo egiteko eta guztiar, bigarren infusioa edaten alduzu gau erditan, eta arazorik ez duzu kanean lo egiteko. Eta hori da berezitasuna berriz infusatzen dela. Guk ez dut denbora galdu hau egiten, irabazin deu, lasai, beraz probatuko deu. Ez ginen dugu garaian txendako bezalak, beraz bat gainean, beste azpian, eta bezala ez. Ez da kolore oso iluna gelditzen. Te berdea baita, beraz, kolorea berde horiska gehiago egoten da. Hor hartuko zira ostoak ere ez direla osoki ideki, horrendik aski itxiak dira ez, ostoak. Eta zinez ostoak idekiko dira bigarren infusioan. Begibiztaz, erraz antzematen da urratza zain den, lehen txikitan zaila zen ikusten. Eta berdea dela ez, te berdea dela. Hau zuretzat, azken tantak niretzat. Horre madu te berdea idoja, ia. Ja. Gozoa. Zapore gehiago badau. Badu beste zapore bat. Lehor zapore hori. Badu lehojarena, badu gehiago begetalagoa ez. Belajarena hasiera batean, aski loretsu bat dut, gozoa hauan. Ez baititut maite te berde azkarrak ez, kahatsak eta direnak hauan egoten direnak, pixat haua idortzen duten te hauek ez ditut maite. Beraz, saiatzen naiz te gozoak egiten, zinez lasai egoteko teak ez. Ez dira goizan iratzartzeko te delako hauek, te gozoak dira, askariarentzat gehiago. Lasai egoteko. Bueno, Mikel, eskerrik asko, ikasi dugun guztiatikan, eta zuri entzule, badakizue, hemen dazkezue Hilgorakoteak, bizitzan ritmoa jaitsi eta lasai egoteko, eta argia.eus eta bizibaratzea.eusen entzungai eta ikusgai egiko duzue, teon bat hartuz. Eskerrik asko. Mila zuri.